Produkzio sistemak sareetan segurtasunez konektatzea. Erabilgarritasuna babestea. Gure produktuen segurtasuna ziurtatzen du. Lasaitasunean inbertitu. Erasoak ekiditeko segurtasun neurriak jartzea. Merkatu globalean lehiatzea. Konfidantza. Sistemak hobetzera laguntzen du. Espionaje industriala saihestea. Gipuzkoako enpresen 53%k zibererasoren bat jasan dute. Prest egon behar dugu. Gure erantzuna ziur da. Zibersegurtasun industrialeko zentro aurreratu bat, alor honetan erreferentzia izateko bokazioz jaio dena. Topagune bat, Gipuzkoan digitalizazioaren aldeko apustu egiten ari diren enpresentzat eta zibersegurtasunean aitzindari diren industria eta zentro teknologikoentzat. Helburu bakar batekin, gure enpresen segurtasun digitala blindatzea, haien produktibitatea eta lehiakortasuna bermatzeko. Horretarako, Ziurrek laguntza eta babesa emango dizkie Gipuzkoako enpresei hainbat alorretan. Jakintza sortzea, sentsibilizazioa eta prestakuntza, zibersegurtasunari lotutako ohiturak eta kultura hedatzea, gora beren prebentzioa eta diagnostikoa, eta produktu industrialen testatzea zibersegurtasun industrialean espezializatutako laborategiaren bitartez. Azken batean, Gipuzkoan fabrikazio aurreratuari bultzada emango dion gune batez ari gara. Gure lurraldean, zibersegurtasunari buruz dakigun guztia bateratuz. Gure enpresa guztiai digitalizazio bidean urratsak egiten lagunduz. Gure enpresak segurtatzea, Gipuzkoar guztien etorkizuna segurtatzea delako.